ba, gaur jumonaiz lehen galdiz, zera, sinemaldiko hola lanina on duntxu batea, eta ez dakit, baina bueno, gu kuadrilan etortze geha, eta normalien kuadrilan eote geha, eta hoxe, jan, behan, da, da egon, goizuko behatzlerdan etorri geha erretatu batzuk atea, eta baina elkarrezketak eta egin, gero etxea pixket ezkantzatzea, eta gero gero pelikulik uste ahungo geha, aber, zemoz? No, pixkat unkitu da gisa, zat, ez? Ba... Pasada bat izan da, ez? Ikusiko pelikula bat dela hostia, kriston ondo ina, eta emozio bat duna izaz, kentan, asko. Eta, bueno, ba... Posten ez pilo bat, ez? Politxa, bat termo eta bixo, ba, bide guztia hemen bukatu, zinemaldi izan bixo pelikula txukunekin, da... Earki, impresionantia! Badaki zehetik mozen dut nazien, ba, bueno, egun hauetan ba, gizon tentzioa eukik dutelako, ba, nire pelikula orko izpena, eta bueno, ba, nago pixka sensible alde horretatik, eta gero, ba, bueno, gaur ja leheneko prentza pase eta gero hor interneten ibilino saltzeatzen ikusikoa da harrera ona zegoa da, eta bueno, ba, ja banekin zen gaur egun berezi dezeko zala, ez. Posten ez piloa termogatik eta, bueno, ba, bai jende guztia lan indaban jende guztiagatik eta ba, dano batik azkenean, ez da, bueno, politia da. Bai, oso ondo, ja, gero, joe, gustaba pilo bat batez be, Nagore Aramburu, ba, jo, ez dakitz. Uste, pisto lan egiten da hola, ez. Politia izan da, bai, ba, pixoen artean lan egin dugunean, ba, lan egin dugu lako, baina bakoitzak bere aldetipe, ba, bueno, ba, kriston erronka dituk eta lehen ba, pelikulan elkarrek egiten ginen zinean edo egin ditugu nian, ba, bueno, ondoa behiratu eta beti jauan bestia onduan, ez? Da, aproba, errexia ba dago, ez? Eta honek izan da, pelikula, bueno, hau, kriston arriskutsua eta kriston erronka dok, ez? Egitia eta, joe, ba, nik uste dut, ba, kriston lan egin dagoela. Telmo hasi zen, berak idatzi zeban historia, lehenengo bertsinua berak idatzi zeban, da gero jani, ba, ja, bigarrenea, doztekit, zenbagarren bertsioa ni, ba, sartu nitzan, eta, bueno, bai, azkenian, ba, bueno, bixok itxik egin duen, da, bueno, ba, momentu politxa, ba, pasagin duzen, bide jarazte, ba. Montaje garaian erakutsi zostan Telmok, eta ja, gidoia jakin, gero ba, montajeko bertzio ikusitza, eta bueno. Baina, bueno, azkenian gaurko proiezinuan, ba, bueno, dana mejor auta ikusi bat, ez? Bai montajia, baita soinuak asko ite jo, musika kristona, Javi Pezena, kristona, eta generalian dana argazkia bai oso txukuna, bueno, nire oso gustora ikusi dut, ez? Txarrik ez da, gat, bueno, gero matizatzen azten bagaitxu, ba, beti ateratze jak, ez, ba, zerbait, baina, bueno, nik uste ez dala eguna gaur, hori ateratzeko. Aita, Maizurko amuna. Oine, eskatu bioduna da, jendia, ba, pelikula hau egoita marrian estrenatzen dugu, urte horri honamona, eta nik uste dute, eildiken onera da, zinera jutia, ez? Ba, zinea betetzia, eta gero, bertzolari be amalauan, otu hurrian urrixan estrenatzen dugu, eta zinea bete bitxua, bestela adioz, bestela txak zinei gehiago, ez?